Kaixo, ikastaro honetan PDF-a gure dokumentoak aurkezteko modu bat erakutsiko dizuet. Errekurtso hau deitzen da izu eta duen abantail nagusia da nahiko polita dela aurkezteko modua. Hemen adibidez ikusi dezakegu hau izurekin igota dago eta nola pasatzen diren orriak revista bat izango balitz bezala. Gero gunditu egin daiteke eta uste dut PDF-ak aurkezteko nahiko modu polita dela. Guazen lanera. Irekiko ditugu baita ere beste bi pestaina berri. Lehenengoan irekiko dugu blog kudeatzailea, blogger.com, eta hemen gure erabiltzaile eta pasaitza. Hemen izango da kudeatzailea eta gero beste pestaina bat gure bloga ikusteko. Hiru hauek zabalik. Lehenengo izura sartuko gera, izu da www.izu.com, Moodlean ere helbidea badaukazue. Orduan, hemen sartzen garenean, lehenengo gure izena jarri beharko dugu. Guk sortu dugu erabiltzaile izen orokor bat ikastaroan parte hartzen dezuten entzat. Hau da, Moodlean ere baduzue. Eta pasaitza berdina, Moodlean begiratu, hor daukazute zein den pasaitza. Logeatzen gara eta jazta. Hemen gaude gure izun. Hemen sartzen garenean egin beharko dugu lehenengo gauza izango da gure dokumentoa igo. Upload document hemen igoko dugu. Hemen azaltzen da gure dokumentoari buruzko zenbait informazio. Lehenengo bilatu behar dugu gure dokumentoa nun dagoen. Horretarako browse emango dugu. Eta, nik kasu honetan daukat eskriptorioan, ikastaroan irikitu dezak karpetatxo bat, eta hau da igo nahi dudan dokumentoa. Mr. Bonen erregistratzeko lehendik ere sortuta nuen dokumento bat. Irik egingo dut. Ja, hemen azaldu da, izena ere, izen burua, jarriko diot, artxiboarekin zerikusia duen izen bat. Mr. Bonen erregistratu. Horrelako zerbait. Deskribapena, gauza batzuk jarri behar dira, beste batzuk ez, hemen beti bezala. Adibidez, keywords edo etiketetan nik gustatzen zain jartzea nola gure lan bada jakita gurea dela eta ez dakitu gal PDF-a hau ja norberaren inguruan. Arantzazuko ama, gero eta gure ikastolaren izena leku gehiagotan azaldu nik uste dut hobe dela, ez? Eta gero besterik, hemen data, hemen bitxikeria bezala ikusten duzutenez izu guztia dago erderaz. Baina hemen hizkuntzan aukeratu daiteke euskera. Euskera ez. Baski. Askotan ere ondo dago hori markatzea. Eta orain ja aukerak egin ditugunean igoko dugu. Eta ez dut deskribapena jarri behar dugula. Mr. Bonen erregistratzeko dokumento bat. Ez dakite zerbait, jarri beharko dugu hor, onartzeko, eta bero ingoan, usten digun igotzen, hau zer da, liburu bat. Horrek ere ez dut uste garrantzia handiri duenik, eta bero ingoan ja usten digun. Joder.
Bueno, ireki zaigu lehioa, eta orain hemen kargatuko dugu guk nahi dugun dokumentua. Kasu honetan, nik eskriterioan, ikastaro karpeta baten, hau da, Mr. Wonen erregistratu, hau igoko dut. Zabaltzeko ematen diot, hemen ja sartu da, jarriko dugu izenburu bat, dokumentu honen atal batzuk bete behar dira. Mr. Wonen erregistratzeko pausoak. Deskribapenean nola erregistratu Mr. Wonen. Kasu honetan beti zerbait idatzi behar da. Keywords edo etiketak izan daitezke Mr. Wonen PDF eta Arantzazuko ama adibidez. Neri beti gustatzen zait jartzea kasu honetan ikastolako izena nolabait ere gero interneten presentzia gehiago izateko. Ze motako dokumentoa den, da, bestaka beste garrantzirik ere hau jartzea bat edo bestea. Honekin ja nahikoa da, baina hemen bitxikeri bat bezala ikusten duzue izu hau dena inglesez dagoela, baina hizkuntza aukeratzeak orduan badago euskera aukeratzea, euskera ez, baske. Orduan hori ere interesgarria da jartzea. Eta ja, datu guzti hauekin, ja beteta daukagunean, esaten diogu dokumentoa gora igotzeko. Igotzen da, eta orain denbora apurtxo bat pasatzen da dokumento hau konfiguratzen, erregistratzen. Hori egiten denean ja, bukatu egiten da. Itxarongo dugu eta gero jarraituko dugu. Denboratxo bat pasa eta gero dagoeneko kargatu zaigu dokumentoa. Orain aukeratuko dugu dokumentoa, ikusten duzue nola marko urdin bat ateratzen den, hori esan nahi dugu gure dokumentoa aukeratu degula, eta enbeb atalera joango gara. Enbeb edo inkrustar erderaz. Orduan, hor irekitzen zaigu leiho berri bat. Eta konexioen arabera apur bat lehenago, apur bat beranduago, leiho hau aterako zaigu. Hemen daukagu guk gure blogean txertatu behar dugun kodea. Hemen apurtxoa konfiguratu daiteke, behar bada tamaina, ikusi gure blogaren zabalera zein den, bietariko bat aukeratu, kasu eta 600 jarriko dugu, eta kodearen gainean klik egin eta kopiatu egingo dugu kode hau. Lehen zabaldu ditugun gure blogera joango gara, nueva entrada, eta hemen tituloa jarriko dugu PDF-a publikatzen izurekin. Eta hemen, beti bezala gogoratu kodeak sartzen ditugunean beti edizion HTML bezala egin behar dugu. Orduan lehen kopiatu duguna, orain itxatzi egiten dugu. Honekin printzipioz nahikoa izango litzateke, joango gera sarrera publikatzera, eta orain gure blogean egingo dugu F5, freskatuko dugu eta emaitzak ikusiko ditugu. Eta jazta, hemen dago. Mila esker.